Gernika Lumoko Kirol Patronatuak irekita du epea igerilekuko ikastaroetan izena emateko. Epea iraiaren 26 arte dago zabalik, hastapen ikastaroetarako eta helduentzako. Kirol Patronatuak izena emateko epea ireki du igerilekuko 2021-2022 denboraldirako urriaren 4 hasiko da. Kasu honetan helduentzako eta hastapenetarako izango dira ikastaroak. Flotatzen dakiten edo ez dakiten aurrentzat bakarrik. Ordutegi ugari esarri dira, prezioak 55,45 eurotik 103,50 eurotara bitartekoak dira. Abonatu izan edo erregistratu barik egotearen arabera. Interesdunek irailean zehar eman ahal izango dute izena, eta irailaren 27an plazen sosketa egingo da. Irailaren 29tik aurrera sosketan plazarik lortu ez dutenek edo eskabidea epeskanpo aurkeztu dutenek utxik geratuko diren plazetarako eman ahal izango dute izena. Izen ematea online egin ahal izango da irubebikoitza.gernika-lumo.eus udalatariaren bidez eta Santanape kiroldeiko aurretiko hitzordu atalean edo aurrez aurre.